Batez ere kantatuko duzue, eta Antxon Nabiok hemen lagunduko dugu aldugunean. Baina kantatu zer, Maialen eta Jon? Bueno, gu ez da hemen elkartzen geran aurreneko aldia. Jon eta ni egon ginen abestien zaindari batean Zumaian, abesten, ezta? Eta zer abestu genuen, Jon? Welcome to Beach edo izeneko, Welcome to the Beach izeneko kantua, gozategiri aspaldi idatzen izkion hitz batzuk dira, eta pixka Zumaian kokatua, eta nire bildur batzutatik abiatuta bazi joan Zumaiari, ez da? Bazi joan Algorriari, flixak zetozen Algorri zijoan. Eta, bueno, hortan inspiratua pixka bat, eta maitasun kantu bat nire herri horri, ez da? Saiatuko gara denon artean, alik eta ondoen kantatzen, beti ez dela Maialen eskerrik asko. Bai, zuei. Baina, batez ere gaurko protagonista, Jon Maia! Gure kasan, mila esker, Jon! Eskerrik asko zuei. Eta segi horrela. Eskerrik asko. Zuei ere, beti bezala, mila esker, bihar gehiago kantuan. Bagoaz, gabon pasa, Jon. Itxasoa eta errepidearen artean dagoen luzatian bizi naiz ni. Itxasoa luzatia ez da gutxi. Ondarra ondare, aitza harri bitxi, itxasora jantzi eta itxasberak erantzi. Horrela da ez du inork erabaki. Ez erreskatu gabe, eskaini didazu gauero hobea. Mendibularrak eze, urrez baina gazi, nere maitalea. Ilargi zilargi, basatita birgin, salneuririk gabe bizitzeko ederregi. Zarelako ezin zara libre bizi. Erosi zaituzte, erresa izan da, egin dezatela orain bere propaganda. Jatea golfa eta ipuin handi hori, eta Espainia margotu, da dotore jantzi, da izan barea. Ta erabakiko dute, noiz igota jetxi, behar den marea. Ez erreskatu gabe, eskaini didazu gaueroea. Mendibularrak eze, urrez baina gazi, nere maitalea. Zoragarria, dana. Ba.